Hirugarren kapituluan, Itxaso eta Abdul dijoazte bazkaltzera restaurante pijo batera eta sinpa bat egiten dute, alde egiten dute ordaindu gabe. Eta restaurante hori, kaian restaurantea da, Plentzian dagoen kaian restaurantea, oso restaurante ona, eta, bueno, kuriositate moduan, Plentzia izan da nire betianik, txikitako herria, uda igarotzera bertara noa txiki-txikitatik, eta niretzat oso berezia da jatetxe horretan grabatzea, eta are gehiago Plentzia dela serieko Donibane herria. Hirugarren atalian gogoratzen naiz jatetxeko estenak eta grabatzen, gugenekan estena bat itxasoketanik jatetxean bazkaldu behar genula. Orduan, hemen moztu zanean, rodaje moztu zanean bazkaltzeko guk ez genuen ezer jan, nahi eta ez, tripa beteta zukitzearen, eta gero kontua da, grabazioko orduan ez genula benetan jaten, azkenean, goziak engatu ginen, eta hori anekdota bezala, nahiko remarkatzen dut hori. Maite Bastosekin grabatzea izan zen honore bat niretzako, txikitan Goenkale ikusten nun, nire mamakin, eta berekin lan egitea eta bere energia ezagutzea eta gauza horiek niretzako izan da, oso garrantzitsua izan zen, oso berezia izan zen niretzako ere bai. Oso ondo pasatu genuen. Estena gogorrak ziren, baina ez dakit. Oso polit eta berezia ingen dano.